Lehen, San Juan gaua ospatzeko sua pizten zen herriko plazan. Eta gaur egun ere, zorionez, halaxe gertatzen da. Pentsatzen alduzue etorkizunean San Juan sua prestatzeko hola zuziri faltzu batzuko edo gezurretazko sua topatzia. Gaurko saioan, suari buruz eta tradizioi buruz hitz egingo dugu postre bat prestatzen dugun bitartean. Eta ez da gazuik, bitrozen amiga gato. Zio zingo dugu. Kaixo lagunak, eta oier, ara olaza, ongi etorri, zer moduz? Ezkerrik asko. Ezkerrik asko zuri etortzatik, hemen ibiligea zuak ingora da. Bueno, oier da antropologua, idazlia, kasetaria, zoze astu altzait. Dantzaria. Dantzaria, garrantzitsuena. Garrantzitsuena, mekatzi Bueno, zua ze garrantzitsua da gure bizitan, ze garrantzitsua izan da, eta jarraitzeu izaten, ez da? Ba, izugarri, eta erretzeko, eta bizitzeko, ez, danerako berdugu zua. Danerako berdugu zua, eta gaina, ze berezia dan, San Juan zuan gauien iten deun zua, zergatik aniten dugu zua? Ba, ziurrazki, eguzkiak ere, egun berezia dukalako egun horretan, eta lurreko zua da, zeruko eguzkiaren gure berzio txikia. Bueno, hoentxe garatuko dugu idana, gozo gintzen muskute zaizu. Jateko beto iteko baino, baina... Ba, ingo deuna da, gozo gintzen ibili, eta nola ez, dantza, eta zuakin, saio bikainateko zaigu, ez da? Bain, noski. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta oier, garatuko izuet pausuz, nundik nua ibiliko gehan. Esan dizueten bezala hemen flantxo bat ingo deu, gaztan ahingo deu. Eta hemen da gau, esnia, esne kondentzatua, gazta krematua, arrautzak, laranja, gero hemen da gau, Idiazabal gazta ondua, eta membrillo pixkat. Honekin ingo deuna da, dena naztuko deu, oier, ingo deu, bai esniak naztu, gaztakin, laranjan birrindura bakarri botako jo, azala, bi arrautzak, eta raiaura pixkat. Hor ingo dugu ondo naztu otzian, eta ingo duguna da moldetxotan jarri, baino marian, azpin ura dakaela, eta laberatu ingo ditugu. Eta honi, laguntzeko, bueno, gero, ateatzen ditugu nian labetikan, ordun bai jarriko joula hemen membrillo pixka, bale? Eta lagungarrire bai, beste pare bat gauza ingo ditugu. Hemen ingo duguna da galletatxo bat, eta galletatxo hori iteko dakau txokolatia, esnia, gurina, armendolak, galletak, eta azukre hautza. Honekin ingo deuna da, baino marian urtutzen deu txokolatia, gurinakin, esne pixka botako jo, eta krematxo hau ingo deu gio naztu gaietakin. Gaieta ingo deuna da, dena puzkatu, armendolekin naztu, zuku hori botako deu txokolate gurin eta esniana, masatxo bat ingo deu, eta ingo deu, holki bat izango bazan bezala, film plastikoan jarriko deu, kiribilduko deu, ondo ostutzeko, eta hotza da honian, gero atea, ingo deuna azukre, hautzatikan pasa, mostu, azukretatik pasatan nola daunez eta gaieta ginda daudenez, horrelaxe gure flanan onduan jarriko ditugu. Eta gero ingo deuna da, ba, mugurdin marmelada bat. Ingo deuna da, hemen dakauna azukria, hor dakau anisa eta mugurdik. Ingo deuna da, azukre zutan jarri, larran jaoren zukuakin. Hori murrizten danian, bertara mugurdik pusketa eta botako ditugu, aniz pixkat, eta goxatuta da honian, platenan gainean jarriko dugu. Ados? Oso ondo. Bueno, hau dena esan da gero, lanian jarri biargia. Beitu, nik nazketa hobiten jungo naiz, oier, eta zu nabazu jun gaietatxua prestatzen, bale? Beitu, emango zuten behin morterua, jutezea, gaietak puskatzen, eta puskatu ostian, jungo zea bolea botatzen, gero nazketa dena meniteko, bale? Eta bestalde ingoetena da, baitaren, txokolatia, suabe, baino marian jarrikoet, urten juteko, bale? Oso, no? Bueno, eta aldi berian hemen ibili bergea, Zua, esan duen bezala, ze garrantzitsua izan dan, izango dan, eta, zehazki, San Juan zutan, zergatik iten da zua San Juan zu gabian?
gau motxena eta luzatu nahi dugu handikan eguna, ose. Bai, kuriosoa da nola lotuta dauan bai udako solstizioa deitzen diguna, bai. Eta negukua ere bai. Azken batian... Vale. Ez daki unantzako, ez daki nantzako solstizioa zehazki zen nahi du esan. Bada, aldaketa, ez? Aldaketa. Joera aldaketa esango genuke. Ordura arte eguzkiak badauka joera bat, eta da eguna... Usatzen dihoa, eta gaua mosten, eta justo, ba, joera hori aldatuko da momentu horretan. Kontu astronomikoa da funtzian, ni ez naiz astronomoa, baina azken batean lurra eguzkiaren inguruan bueltaka dabil, elipse batean ari da, ez da, borobil-borobilian, baizik eta arrautza formako horretan, eta momentu batean, puntu batera iritsi, eta bueltatzen, azten danian, ba, joera, eguna luzatu eta egaua mosteko joera hori aldatzen da eta kontrako norabidean hasten da. Eta hori gizakiak, bai lurrak eta bai bizidundanak beti notatu dugu, ezta? Asko daukagu hor jokuan, bai, asko daukagu jokuan eta izan dugu. Gaur egun igual, pixka bat gutxiago, ez? Menpekotasun gutxiago daukagu eguzkiarekiko, oraindik ikaragarria, gaur bertan eguzkia itzaliko balitz betirako, hemen ez dakit... Bizitzak zenbat gehiago iraunko luken, baina askoz, asko ez, ez? Egun gutxitan mundua bukatuko litzateke, ez? Olakua gainea iaia gertatu dira, mundua ez da bukatu, baina euskila egun izan danian, segurelako triskantza gertatu dira planeta honetan, ez da? Bai. Eta orduan, bueno, gaur egun energia, argindarra, horri biltzen gera, ez? Eguzkia ordezkatzen, edo behintzat eguzkiaren indarre edo energia hori, ba, pixka bat gehiago irauna arrasten edo piskat, manejatzen, baina luzaruan horrelako aukerarik ez da egon. Orduan piskat, eguzkia... Desnaturalizatu ingia, ez da? Nahi deunian zeo zerrei manda argila dakau, eta nahi deunian, ez da? Bueno, eskerrak, eh? Eskerrak. Baina, zergatik anzeazki en zua piztu izan da San Juan Zugabian igande honetan izango gala, eta hor, ez dakit, ritual bat etortzen da, dantzak daude, abestiak daude, ez da, danetik egon da hor. Bai, orduan, bueno, momentu berezia da, ze ziklo aldaketa bat dator, eta gainera gaur egun badakigu, hori, bueno, urtero errepikatzen dela, eta urtero, momentu batean itzaltzera dihuala ematen du, baina berpisten da, eta beste momentu batean, ja, hori, eguzkia luze daukagu, baina ziko da berriz ere laburtzen, ez? Baina luzaruan, gizakia lurrean bizi izan, gora begira, eta oso garbi izan gabe urtero hau gertatuko tezan. Hau da, beti kezka hori, ez da? Eta urteren batean hau kitxo, bukatzen baldin bada. Eta geota motxo, eta iluna gelditu arte. Orduan, momentu hori ospatzeko momentua da. Aldaketa momentu hori ze adierazten du bizirik jarraitzen dula eguzkiak eta ondorioz guk ere bai. Klasiko berria datorrela eta berriro eta orduan zer egiten dugu? Lurrean egiten dugu, zeruan ikusten dugun horren gure, bueno, gure ez dakit neurri txikiko eguzki hori, ezta? Zua. Eta horrekin batzutan pentsatu izan da eguzkia hundi horri, ez dakit, animoak edo jaupada bat, ez? Bialtzen diogula esate, hemen gaude zuri hemen begira. Gaudetan, jarraitu zurian. Gure, ez? Gu bialtzen dizkizugu gure sugar txiki hoiek, ez? Ados. Eta gero dago erritualidadia ere, ez? Azkenian... Hor beti izan da, ez da, edidez, urtian hola aldaketa aton, gauza txarrak erretzea botata ez dakiz, eta hor entzun izan denik, ez da? Bai, azkenian hasiera eta bukaera, ja, beti. Bizitza eta heriotza, biak lotuta daude, ez? Eta suak eta eguzkiak ere biak eta kartza, eta gaua eta eguna eta uda eta negua, gaude etengabe horrekin bueltaka. Orduan, momentu hori ere izaten da, ziklo aldaketa dan bezala, ziklo aldaketa horretan, venga, guazen... orain arteko gauza txarrekin bukatzera, gauzen aprobetxatzera, momentu hau, erretzeko, pixka bat, garbitzeko, purifikatzeko, eta berriz ere, abiatzeko, garbitik edo gutxetik, ez? Eta orduan, bai zuak, zua oso elemento, zera, ez? Indartxua da, edo zer gauza erre, eta garbitu purifikatu egiten du, hil ere, bai? Natura ikusten dugu, ez? Zera, baratze bat ongarritzeko, betiko teknika da, sua egin, eta errautzoiek berpisten dute oraindik ere indar gehiagorekin natura, ez da?
Eta zera, urarekin ere gauza berdina gertatzen da, ez? Ura da bizitza, uri gabe, zuarekin bezala. Uri gabe, bai, bai, biak bat atoz, ez da, bate beru amateigu eta bestiak ezetasuna. Eta aldi berian, garbitu eta purifikatu egiten du. Eta orduan, ba, bi elemento horiek izango dira etengabe San Juanetako erritoetan agertuko zaizkigunak. Hau da, zera, purifikatuko duten sua eta ura. Bai, suak eginez, bai, iturrietara, ur freskoa jasotzera joan, eta ba, ziklo berria, ur garbi hori, ur fresko hori edanez, aziz. Ona, ona. Egia esan, bai, holako zenbat gauza iteitugu, emateun tradizio ziteituguna, baina dana daka ebere zerikusia, ez da? Batutan lurre ideitzeio, ba, azila gazteko, bestetan zu ematen dio, ba, guen izan dezun bezala, eguzkiak hor jarraitzeko, eta... Hau dana beti festa baten inguruan, o beti nahi baten inguruan, ez da? Bai, azkenian momentu horiek emozionalki eta taldearentzat eta herriarentzat bereziak diren horiek, ba unkitu egiten gaituzte, mugitu egiten gaituzte, eta elkarrekin egiten dugunean, ba, berdin kantatu, berdin dantzatu, ba, horrek ere gure arteko harremanean, ba, izugarrizko eragina dauka. Gainera, dantzarena oso kuriosua da, ze... San Juanak beti lotzen dira dantzarekin, dantza egiteko eguna da, su gainean eta salto egiteko, baina baita suaren inguruan, ez, dantza egiteko, eta hori, bueno, pentsatu nahi dugu ere lotuta egon daitekeela eguzkia berarekin, ze eguzkiak dantza egiten omen du, edo horrela esaten da, da. Sua beti dantzan dabil, ez da? Bai, baina eguzkia bera, San Juan goizean, bai, ateratzen denean, bai, horrelako, bueno, eguzkia ateratzen hasten denean, horrelako dardarizotxo bat egiten du. Vale. Eta dardari... Nahi ez nahia, horrelako zera bat. Eta dardarizorri, historikoki beti dantza deitu izan zaio. Hau da, eguzkiak dantzatu du. Eta beraz, eguzkiak dantzatu baldin badu, bizi da, ez? Eta gu geu ere, dantza gaitezen, bizi geralako. Bai, beti izan da, gainera hori da, zuen bueltan osi, zu inguruan... Zu izan desun bezala, ez da? Bueno, gu tipikoa izan da beti salto, eh? Bueno, aurrena patata batzuk jarri albalakin, eh? Gio txistorra batzuk erre, eh? Baina gio beti salto gainetikan, dantzan, beti zu inguruan, bueno, beti zukaldiare hortik dator, ez da? Zuan bueltan da honen historiak egin, eta azkenian, zui gabe ez ginen hemen izango goen geana, hori garbi dago, ez da? Bai, eta zuri gabe eta dantzari gabe, nik uste dut biak lotuta daudela, eta oso, bueno, ba, ohikoa izan dira hori ospatzerako orduan, adibidez, suaren inguruan dantzatzea, ez? Ja. Eta suaren inguruan dantzatzerakoan, ba, sortzen dira gure ohiko forma batzuk, eta da, azkenean zu baten inguruan jartzen zeranean, borobilean jartzen zera. Eta erdian dago sua, eta inguruan guztiok. Eta oso formazio simplea da, hau da, borobil batean, elkarri eskuan manda, oso garrantzitsua. Kontakto fisikoa, bai, baina ez horrela. Hor, zergatik. Buelta emateko. Bai, baina elkarri ikutzen dugun momentutik aurrera, ja, energia ezgera, pasatzen. No, bai, eta ez gera individualak. Ja gera... Bikotia, eta be, taldea... Bilduta da ona, ez da? Hau da, norbanakotik pasatzen gera bat izatera, fisikoki, eta gainera, bueno, esaten dute, oso, bueno, gauza poetikoa da, baina ez esan digun anatomikoa edo fisikoa, baina esaten dute elkarrekin dantzatzen dugunean, bai, gure bihotzen taupadak ere sinkronizatu egiten direla. Hau da, gure bihotzak elkarrekin taupadak egiten dutela. Badakigu, bueno, ba, igual, ez dela, zientifikoki igual horrela ez, izan. Igual ritmoa esankena, baino taupadagoa ez. Bai, baina adierazin nahi duena da zerbait emozionala, ez? Nola batzen garen elkarrekin dantza egiten dugunean, eta nola sentitzen dugun bat garela, ez? Eta hori zuaren inguruan, eta uraren inguruan... Are gehiago. Bai, errito... Ba, guantxe esatezula egila da, ziatikan, bueno, adibidez, ez dakit, eh? Itxasuan ebai, o leku berezitan... O, zuhiltzaileak, azkenien, gillo batu behertzea, ez da? Bai. Eh? Eta hor, adibidez, oin, itxasua aipatu duzula, hori ere oso garrantzitsua da San Juanean inguruan. Kostaldian, bai, bizidian herriek, ohitura handia izan dute, behintzat, temperatura, uraren temperaturak laguntzen baldin, bai, badu, bainu hartzeko. Egun hortan. Bai, bai.
urak nola garbitzen eta purifikatzen gaituen ere oso garrantzitsua dalako. Eta hori ez bakarrik edanez, baizik eta ur freskotan sartu eta baino eder bat hartu eta berrituta, eh? Zende, askotan dutxotik ateratzen geran bezala, eh? Berrituta ateratzen gerala. Jende asko, egite guaina guain goizero, eta, nire handeia dibes askotan bainatzea guain, eta beti ikuste zu jendea goizian biarik eta hein, da ikuste zu zazpinterretan dia itxasoa sartu batea, hor lehortzen hor urizkin, eta zezu, ostra, honek ja, energia hartuik, garbitu, horre? Bai. Egunero bainatzeko indarrik ez dauka, kemenik ez dauka honek, gutxienez, San Juanen bueltan. San Juanen bueltan, bai. Ba, berritzeko eta venga, guazen ziklo berri bat aztera. Onda. Bueno, hemen egaitu gitzein da itzein, oier, eta lehen da biziko urratzak egin ditugu, nik azteko eta behin, flana barrundakat. Eta zukia ia gaieta guzti txikitu ituzu, inbiar duna da itxoina urtutzia, eta ondo urtuta da honian, gurina jarriko jau, ez nian jarriko jau, eta gaiet... Bueno, gurina jarraitu bihar dugu. Flantxuak laben daude iten, hemen txedak hau ondo txikitu dezun gaieta, hemen ingo deuna daude, baino barian dakau txokolatia, bertara ingo dut, ez ne pixka bota, vale, baitare gurina, eta baitu, hemen goizuta goi errolera ase, eta ez zazu ontzitik atera, zera, diga nola, bere nola epeltasuna dakan, hortxe mantendu, dena ondo urtu, eta dena ondo urtuta da honian, betu honea botako izu ja. Gio, nazten dezu horrea, denakin masatxo bat inten dezu, eta emango izu nik ero plastiko filmea, jarriko dugu hemen gainean, eta turulua prestatuko dugu, bale? Eta nik ingo detena da, zuku atea laranjana, azukrek ingo esatzen jarri, eta gero ingo deuna da, mugurdi pusketa jarri, eta anisa estrellatua ere bai. Ze gauza goxua da anisa, Ba, ni pia gustatzen. Ez neukan ikusita. Ez neukan elako anisa, ba, emendik handator. Beti esentzia. Baitu, ba, anis estrellado deitzen da. Eta dia, baino hau, bai kontu zibili bihar dala, zeatik anau sartzen badeu errezetan barrua, gero bai hobai ateain bihar deu. Kiston gogorrak dia. Osea, hortan arrabatzen basu, gero, jatakrak. Kiston usaia botatzen du, kiston aroma daka, Baino garrantzitsua dana da, gero ateatzia. Bueno, ingo deuna da, martxan jarri, zukua jarri, eta jarraitu behar dugu, mingainai ematen, bale? Bueno, oie, zein dia dantza berezienak San Juan zuan inguruan? Ba, Euskal Herrian esango nuke sokadantzak. Sokadantzak, bai. Sokadantza esaten dugunean, pentsatu behar dugu, zera, talde bat, elkarri eskuak eman diona, bai. Lehen guk eman dugun bezala, Ados. Baina kuadriatxo bat. Eta soka hoiek, kate edo soka hoiek, ba, dantzatzen dute askotan, ba, suaren inguruan. Hori da, azkenian, aurreskua. Vale. Buk, gaur egun aurreskua deitzen duguna, lehen esan dugu, ba, ez? Elkarri eskua eman da. Bai. Eskudantza bat, ere da, hau. Ados. Eta eskudantza horretan, badago, aurreko bat, aurrian dijoan bat, aurreko eskua. Aurreko eskua. Aurreskua. Ah, vale, eta hoxe vale, da, vale, sokadantzatik etortitakoa da aurreskua. Ados, bakarrik egin gualgeo intzan personalizatu pixka degun berezitako, claro. Norbaite emateko. O... Bai, hori, azkenengo amarkadetako kontua da. Vale, Ze berez garaibatian aurresku baten importantia esan norbaite zuri dantzatzia, baizik eta zu talde horretan, sokan egotia. Beste bat izatia, bat gehiago izatia. Parte izatia. Eta beti izan da dantza kolektibo bat, oin oso individualizatuta da, igual gizartia bezala, ez da? Bai. Mundua, dijua horrutz eta dantzak ere bai. Dantzak ere horrela dijua. Baina berez, pentsatzen baldin badozu, aurresku bat, aurreskua izateko, atzetik, beste jendia behar du, bestela ez da aurrekoa. Bestela ez da aurrekoa, oide. Igual azkena. Ados. Azkena lehena eta erdikua, bera bakarrik. Eta orduan, sokadantza hori, eta adibidez, sokadantza hori izangoa berezila hemen inguruan, zuan inguruan munduan beste leku askotan ningo da dantzare, bai, pentsatzen dut, Bai, hemen berezia da. Hemen berezia da, herri-zerri, hainbat modu desberdinetara itzen dugulako, ba, euskerakin gertatzen den bezala, ez da? Ba, herri bakoitzan bere... Bai, herri bakoitzak, bere oitura dauzka, azken. Eta gero, munduan mota askotako dantza daude, sokan egiten dianak ere, bai? Eta Mediterraneo inguruan, Grezia, Balkanak, baita, ba, pixka bat, kurduen ingurura, eta inguru guzti horretan, sokadantzak ikaragarrizko tradizio daukate, eta San Juan festak, ba, Mediterraneo zuan, baita Europako iparraldian ere bai, Europako iparraldian
Eskandinavian, zera, Inglaterran. Inglaterran, San Juan gaua, dantzarako eguna da. Bai. Gu hemen beti pasaian, ez da? Pasaian da oso bereziare, bai, ez da? Baita, San Juanak bai. Beti horrezpatzen dira, ez da? Bai. Tope. Gu beti pasaian, lehagun izan geaparra, bueno, zautzan ebai indeu, eta herritan, txarri guztitan egoten da zua. Bai, Tolosan ere indarra hundia bai, dauka, San Juan egunak, bai, eta dantzak ere, bai, bai, bai. Eta adibidez, en guain Europatik anibili gea, aberri putzuan beste aldean joguten bagea. Baita ere, baina haiekin batzutan ez dugu jakiten, han baziren era horretako dantzak eta ospakizunak, Europarrak jun aurretik, edo Europarrek eramandakoak otezian. Hori ez dugu jakiterik. Ja. Ziurrazki bietatik izango zen, eta gaur egun, alaxe da, gaur egun ikusten dianak askotan dia, bien nahasketa. Hau da, badago bertakoena izan zitekeen ospakizun moduak, baina nahastuta daude Europarrek eramandakoekin. Vale. Eta oso gauza politak. Antropologian horri sinkretismoa ditzen zaio, eta hori da nahasketa. Hau da, bi kultura edo bi tradizio erlijioso edo espiritualen nahasketa. Horren adibide garbiena Olentzero da. Olentzero argita garbi sinkretismo bada, ze batetik bada azken gentilak bai. Izango lirateke euskaldunen kristautasunaren aurreko bizilagunak, hemen bizizianak, vale. Pagano deitzen den bai. Horiek, eta bestetik, Olentzerok askotan Jesus jaio dala iragartzera etortzen da. Baitare, beraz, baitare. Bietatik dauka, vale. Nazketa, ez da? Ba, bueno, hori bai, oikoa da. Gauza asko dan bezala, eta gubean bezala, eta bai, azkenian mundu hainbeste... El cartugea que gausak nahastuta daude, ezta? Da? Gausa puro poro gutxi geratzen zaizkio, ezta? Ez bateres. Ez bateres. Hau boteko aldi otoni ja. Horire, laun bat, Bai, bota ja, oso ondo. Txon kontu zola, bestela igual, azpiko gure erudiko zaizu. Hau bateako izut, ur pixka dakala hemen. Eta guain bai, hau mingainakin ondo harrapatu, eta dena, bero, epela ongoa, Bueno, hausteko bueno, mugon. Oso ondo. Oso ondo. Bai, hori, adibiz, beste batek zuaitzekin da, galdetze zine bai, esatinen, jo, eta, esatinen, hau bertako aritza aldata. Zaltitxak, bertako aritza, ja, gutxi gelditzek. Zaltik, anegoen dela eundaka urtetik, igual Amerikako aritzak etorria, beste irak etorria, eta behaien artene bai polinizatu dira, eta ez dakizein dira, eta azkenian, Bai. Bertakoa zer da, guantxe da ona, bertan. Bai, horre, espezie inbaditzaileak, eta horrek beti kezka izatean, noiz arte da inbaditzaile bat, ez? Hoi da, danak inbaditu dugu zer, bai noiz onoiz, eta? Tomatiak eta patatak ere Ameriketatik ekarri txakua komendia, eta gariak eta zekaliak bere garaia neolituarekin beste aldetik, bai. Eta hor dune menze, etzen eserre, oze? Zerbait izango Zerbait izango Bueno, gure nagusiak batzutan esaten dute azata gaztainak Hoxe zehola Bai. Bueno, eta hoi ez, eta zure ikuspuntutik zein da unkigarrien egite zaizun dantza edo bereziena dana egun ontako. Ba, bera, gu San Juan bizperan gure familiako txabolan biltzen gera familia osoa. Bai. Eta han, bueno, afari merienda eder batin, eta ondoren sua piztu, eta haren inguruan dantzatu eta kantatzen dugu. Eta nik ez dakit unkigarriena, edo ezagutzen dudan, bakarra. Zuzenian behintzat bizitzen dudana, hori den, baina bai, niretzat oso unkigarria eta berezia da hori. Eta zein da hori, zein dantza. Bai, guk egiten dugu gure aitzitxak kantatzen zigun moduan, eta bueno, Elgoibar eta inguruetan... egin izan den bezala, kantatzen dugu, ez? Gainera, kurioso da, ze San Juan de la Portaletainaren inguruko kantua da. Eta hau, San Juan de la Portaletaina, San Juan ante Porta Latina, gogorarazten duna, ez da bere San Juan bataiatzailea egun horretan ospatzen dena, baizik eta, hau da, San Juan apostolua. Berez, bere data beste bada. Ona, botako bai, dota, bota, bertara. Bai. Eta San Juan... ante la Porta Latinan, ez? Bai. Oso, bueno, historia trukulentua dauka, zein zuzen ere, ba, San Juan hau olio irakitan sartu zuten, ba, pizka bat, bere martirioa hori izan zen, bai. Baina, bueno, bere santutasun horri esker, edo bere gaitasun mirakuloso horri esker, ba, olioak ez zuen irakiten,
eta bera gustoran, zera, jacuzzi baten ja, bezala, bai, eh? Zera, olio iraki inartan. Eta bai, eta orduan, ba, bizirik geratu zen, eta hori momentu hori gogoratzen duen kantu bat, da gure familian kantatzen dana. San Juan de la Portaletaña, zapatu arratzaldian, amalau batzo trompeta jotzen, motroiu baten gainian, amalau batzo trompeta jotzen, motroiu baten gainian. Urra, urra, urra San Juanetan, dantzan egingo dugu ifarraizetan. Oixe da. Onda, onda. Elkarrekin kantatu eta dantzatzen duguna. Hori zuen familie biruaren kantatzen dezue. Bai, urtero, urtero. Hori da guretzat unki garriena. Onda, onda, egia esan oso polita, eh? Hain insekula entzun. Eta, zu nunkoa zea hori, esan dezue Elgoi Barraldian hori abesten dezuela, nunkoa zea zea. Bai, familia aldetik Elgoi Bartarrak, bai. Baina umetatik Eibarren bizi gera gure familiaren atala, eta orduan, bueno, ezakit, Eibarren Elgoi Bartar, Elgoi Barren Eibartar, maltza dakua. Bale, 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 hori baserritarra kalea gutian nian bezala, ez da? Kalian baserritar eta baserrian kale hume. Oh, yeah, vale, bueno, biak eldu horrela, taktiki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 t
diozu, gueltak. Edo, hartzen duzu, eta baita leo laiten duzu, trak, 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 eta pixkat estutzen deu, eta hotzian sartzen deu gogortzeko, gero moztu alizateko. Bale, oso ondo goaz, haure martxan dakau, mugurdien mermela da, oso ondo, erra itxura gaine hemen laranjakin urtuta, utziko du da, oen subaxuan, indetena da energia pixka jetxi zeatik, amestela karamelua erreita eta inberdeuna da guain hori. Utzi murrizten atea dian zukuak, baino mantxo-mantxo jumiardu, azkar juten bada, erraz erreingo zaigu. Karameluak eta peatzen jutea da. Eta guain hola dakaunean, kontuatu bihargea botatzen duela bat, eta bi, gio bi jasotzeko, bale? Bueno, eta inbiar deuna da esan deun bezala hau murrizten utzi, hau pixkal luxe ingo dugula eta osgailuan sartuko deu, eta ostutzean bitartian, jungo gea, erreportai bat ikustea, zizur nagusia, eta ea, ze prestaten dugu, zerbait goxua, zeuru, guazen bertara. Kaixo, Jeseleon naiz, zizur nagusian gaude eta gaur kopilua kafetegia aurkeztuko dizuet. Kopiluak edo kafea eta txibeta. Txibeta Indonesia inguruko Java eta Tokioetako animali bat da. Eta egiten duena da, kafearen granoa irentxi eta nola ezin du bere sabelan desegin, suertatzen da, botatzen duela kaka egiterakoan. Baino kimikoki modifikatzen da, eta horrek ematen duena da munduko kaferik garestiena. Eta hortik handator, kopiluak Tokionen izena. Duela bi urte inguru, azaroaren 21ean kopiluak irekitzen da, Elena eta Natxok sortu zuten kafe butik bezala, garaiko kafea eskaintzen duio bezeroari. Hau da, segunetan noiz jasotzen den kafea, egiten dutena da momentuko kafe hori ekarri. Goizeko 8etatik gaueko 9ak arte aukera dago ona etortzeko eta bueno, barran ikusi ditzazkegun produktuak dira, ba kukiak, tartak, cinnamon rollak, pintxoak, baditugu ere tostadak eta horren inguruan sortzen den gozari amaiketak horren inguruan brunch deitzen dioguna ere eskintzen dugu hemen. Brantxaren produkturik ezagunena da huevo benedikt eta hemen egiten duguna da arrautza temperatura baxuan egindako arrautza eskaini. Eta hemen eguerdian adibidez badaukazu aukera ba pocketbolak eskatzeko, tostadak, badaukazuten salada batzuk ere eskatzeko, espezialitateko kafean eskintzen diren ohiko gauzak. Gero, ba, aukera dago, berez hemen edota tartak edo etxera eramateko. Baditugu 12 tarta tipo ezberdin aukeran. Ezagutu duzue kopiluaken historia eta orain goazen errezeta bat egitera. Gaur prestatuko dizuet rol beresi batzuk, bat txauriko gereziz eginda, mermelada batekin, bueno, txauriko mermelada batekin, eta gero pate de kanpainaz egindako beste batek.
biak hemen inguruko artisau txiki batek egiten dituen mermeladaekin egindako produktuak izango dira. Bueno, lehenik eta behin egin dugu orea prestatu, croissant orea prestatu izan dugu, eta ondoren egingo duguna izango da. Erditik moztu, beteko dugu bat patearekin eta bestea gerezi mermeladarekin. Errezetaren helburua zen inguruko produktuekin ba, gauza beresi bat egitea. Orain oso ezaguna eta trending da cinnamon roll izenekoa edo New York roll. Eta bueno, ba, asmatu genuen inguruko produktu hauekin ba, gauza beresi bat egitea. Bat gazia izango zena eta bestea ba, gozo izango zena. Pate de kanpaina edo pate du kanpan aurkitu dezakegu Ipar Euskal Herrian. Oso berezia edo tokiko pate moduko bat da. Rolak sortuko ditugu eta moztuko ditugu molde batean sartuta. Azkenengoa daukagu ja mozteko, utziko dugu moldean eta labera eramango ditugu. Labean dagoen bitartean kontatuko dizuet gaurkoan erabaki ditugula bi zaporez egitea rolak. Baino gu hemen badaukagu rol originala, cinnamon roll deiturikoa. Jada labetik anatera ditugu eta begira zenolako itxura daukaten. Orain amaitzea bakarrik gelditzen zaigu. Honei azukar glas botako diogu eta honi olioz egindako mermelada. Hona hemen dituzu egindako rolak, gelditzen naiz Nacho eta Elenarekin hemen Kopiluaken zizur nagusian Nafarroan. Mila esker, agur! Hau pairukote eta hau pain dezuen karakola hori, ze gauza hona, gaina guain da beti sartzei barruan eta kriston goxua dira, ba. Jarraitu lako gauza goxokiten, goxatu arazten eta zueke bai, ba alde zuenian bat baten bat utzi, probatzeko, dana saltzeko. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen txe, betu marmela da, betu nola ditan, Piskan lehortzen nahi zait. Ez da okuidoikan, gehiagin lehortzen bat zaizue, ur piskat hartu, tanto pare bat bota, vale, testura bikainen egoteko. Botako jot urtanto bat, emango jau beste irekin txiki bat, eta kanpoan utziko dugu. Vale, hemen dazkau, flantxuak 15 minutuan intzaizkigula, eta jau dazkau goztutzen, gio platera eratzeko. Ah, eta sartu dugu, hemen, oierrekin dako tururua, eta betu, guain bai gogortu zaigu, eta guain dakau bikain, ingozuna da, betu, labanakin moztu horrela, plastiko txuak endu, botako zuenea azukre pixkat, bertan turulua pasa, eta gero moztu, eta ez dira eta laberatu behar, ja, gaude bere puntxuan. Bale? Bueno, eta hau esan da, jarraitu behar dugu mingaia emate, bale, oier? Udako solstizioak adidez erritual asko dituta, eta negukoak ebai hainbeste dazka, pixka tristeagoak dira, desberdinak dira. Bueno, egia da gaur egun, bai? Gaur egun, ba ez ditugula inbeste, ez behintzat San Juanen edo udako solstizioen pareko ikusten, bai? Baina azken urteetako kontua da, Garai batean oso, bueno, bai antzerakoak ziala esango genuke. Gaur egun rarua da hori pentsatzea, baina pentsatu behar da San Juan suak bezala, bai. Neguan ere, neguko solstizioan suak iten ziala. Bai, eta suak iten zian etxetako atarietan, soruetan, eta abar, eta dantza ere egitezan haien inguruan, eta abar. Nik ez dakit eguraldia, gospelaua, girua, ez dakit zerk, baina hori pixka bat txikitu edo desagertzera garaban du. Baina orko zuaren arrastuak, bai. Bueno, handa hemendik jarraitzen du bizirik izaten. Eta adibidez, bueno, ba, Olentzero bera da horren adibidez, Olentzero zer ekartzen du? Opari ja. Bai, bueno, gaur egun bai, Nintendo. Edo ikatza, ez da? Ikatza. Eta ikatza zer da, ba, erregaia, sua egiteko behar duguna, bai, ez? Eta Olentzero dator basotik, ekartzera, hain zuzen ere, sua egiteko erregaia. Garai batean, toki batzuetan, Olentzero deitzen zitzaion su hori pizteko, gabon sua pizteko erabiltzen zen, enborrari. Enborra bera zen, Olentzero mokor edo Olentzero enbor deitzen zitzaion, eta enbor hori, ba, pelikula amerikarretan ikusten ditugu, ba, nola, basora pun eta arbola moztu eta jartzen duten apainduta. Bueno, ba, horren enborra da, su bajuan sartu, eta neguko solstizioari indarra emango dion
enborra. Eta hori xe izan da, ba, luzaruan, milaka urtetan ospatu dena. Vale. San Juanetan bezala, ba, Gabonetan, gauza berdina. Eta, bueno, eguzkia, sua, ba, momentu berdina da. Kontrako posizioan, baina antzerakoan. Barkatu, baina hau, bai, zeta maina eta moztuko ditutu hauek. Lehen da bezingo deuna da bitu, eh? Ah, bota honi azukria, pixkat. Bertatik pasatu, hola. Ah, erremosatu, pixkat. Bai, hola, azukria topatuko dugu bastarretan, enbede buelta guztin. Bildurri gabe pasatu, eta koen goituguna moztu eta listo, bale? Gio, soberan dakanak endu, bale? Oitek arrazoia, oso ondo. Bueno, bakatu moztu indizut eta ez dakit zehoz etxintxilik agatu zeigun esateko. Bai, azken batian San Juanak eta Gabonak, ba, elkarren oso berdintxua diala, eta berez, ideia hori, da, eguzkiarekiko harreman hori izango da, behin eta berriz agertuko zaiguna toki guztietan. Gaur egun, kristautasunak ekarri digu Jesusen jaiotza abenduaren 25an ospatzeko eguna. Baina erromatarren garaian, abenduaren 25an ospatzen zena zen, eguzkiaren jaiotza. Sol Invictus deitzen zioten. Azken batean, Jesusek edo kristauen jainkoak ordezkatu du aurretik eguzkiaren jainkoa. Aurretik zegoen eguzkiaren jainkoa, edo haren toki hartu nahi izan du, zeberez, Jesusen jaiotza hasiera batean martxoan ospatzen zuten, martxoaren 25an hain zuzen ere. Eta zergatik aldatzen dizkigu gauza horiek eta geostigu, bueno... Marketing deitzen diote. Marketing. Da, benta. Katxila, mar... Zaiatu ziren martxoaren 25an ospatzen, baina jendeak jarraitzen zuen solstizioa ospatzen eta eguzkiaren jaiotza ospatzen, eta orduan berezan zuten, ez? Mahoma espadoa mendira, ba, datorrela mendia Mahomara edo alderantziz. Ai, ama, bagia esan, jode, bai, holako gauza asko, ba, azkenian, zenbat aldatu dian, gu guain ezautzen dut daun bezera, eta uste dugu ladala, baina hemen gauza asko aldatu dira, ez da? Den aldatzen da. Den aldatzen da. Eta gizorion ez, osori txarrez, baina dan aldatzen. Zeta maina emango dizki dut honi. Bale, guain, zure kontu, bihaz bateko dut lodierako bako, bai, horrelaxe, eh? Hori, eketa. Zino, be. Bueno, oie, eta solstizioak eta alde batea utzita, dantzaria zea ikertzailea, eta desente dantza ikertutakoa zea, ez da? Bai, ba, dantza izan da nere pixka bat bizitzaren ardatza eta solstizio eta San Juan eta erritu guztietara ere ni dantzatik iritsi naiz. Hau da, dantzarekiko interesak eraman hau hoietara. Berez, nik bueno, doktore tesia egin unian unibertsitatean, dantzaren inguruan egin un, baina aztertu nuena genero ikuspuntutik izan zen dantza. Hau da, nola aldatzen joan den dantza egiteko modua, gizon eta emakumeen artean, edo gizonak eta emakumeak nola dantzatu izan geren historian zehar. Eta adibidez, ba, bueno, ni neu harrituta... Zer sorpresa harrituzu, ba, zer da gehiago harrituta. Zer harrituta geratu nintzen, ze guk ikasi genuen gure garaian, garai batean gizonezkoek dantzatzen zutela, eta emakumeak ez. Et gaur egunen dagoenaren kontrara. Bai. Baina ikertzera jonda konturatu nintzen, bueno... historian zehar gizon eta emakumeek berdin dantzatu dugula, beste kontua da gizonezkoak ba lagain dugula dantzatzea bai, eta boterea izan dugunean protagonismoa bai gustatzen zaigula ja. Eta beraz plazan ba emakumeri debekatu eta ukatu izan diegula dantza egitea protagonismoa guk nahi genuelako. Eta gero, ba, asmatu ditugu bestelako kontuak, ez, emakumeak ez dute dantzatu izan, baina oin utzuten diegu, eta horrelakoak. Baina, bueno, egia da, emakumeek beti dantzatu dutela, eta gizonezkoek ere bai, naiz eta gaur egun pixka bat, kamutxantzean gabiltzan horrekin. Ados. Bueno, idazle ere basea, liburuok eba idatzi dituzu, ez dakizio zedakaun txintxilik hausteko, saioa bukatzen nahi zaigu, eta bakit gauzaezko kontatuko zen dizkigula, baina bukatu zaitzen nahi zaigu saioa. Bai, ba, hiru liburu idatzi ditut dantzaren bai. Inguruan, eta ba, bata izan da izuzen generoaren ingurukoa, eta bestea izan zen gure Eibarko dantza maixu handi baten ingurukoa. Bai. Eta hirugarrena liburuzka txikiena da, baina netza kutxunena zain zuzen ere euskal dantza du izenburua. Eta hor defendatzen dudana da, euskaldunok badugula gorputz hizkuntza bat, berbazko hizkuntza euskara dugun bezala, gorputz hizkuntza, dantza, euskal dantza daukagula.
eta biek daukatela, ba, balio bera. Balio earra, ezta? Eta guria, ezta? Guria, gure guria. Ba, gora guta gutarrak, eskerrik asko etortzeagatik, oier? Eskerrik asko zeri. Eta ikusi, ezu, hemen itzeiten duen bitartian, eundoko gozo gintzain deu, goxatu asteburuan, badakizue ondo pasa eta ez pasa, zuan ibili, baino gabia ez erori gainea, eh? Eta beste gabe, hemen txegatzeka gaur egun ikusi, eta hujaten, eskerrik asko. Eta dantzan. Eta dantzan. Iepala!